Eta asko inaki, handu, maiz horri bai, pili. Bai, nahiago nuke familia ere gertu baldin badaukat, bai. Handezu eta, bai, handezu Andu Martina Herrituerto naiz, Tolosako alkatea eta nerekin Garbine Marzol dago, e, zinegotzia. Eta gaur honea etorri geha gure izenean, baina baita ere Tolosar guztien izenean e, Josi eta Josian, Josian eta Josi oroitzeko eta eta bere eta bere memoria galdez dezan. Hortaz, e, nahiko nahiko zior naiz ez, ez dela galduko. E, tolosarren izenean e, gure babesa eta eta maitasun adierazi nahi familiari e, gu onkitu beha eta e, pentsatzen dut ba zuentzako ba benetan berezia izango dala eta eta gogorra eta eta politika beren Josi eta eta Josianen aurka e, estatuko indar polizialek e, ankerkeririk latzena egin zuten baitu zituzten, torturatu zituzten, ankerki zituzten hemen, eta desagertarazi. Desagertarazteak suposatzen duenarekin familiaren zat. E, sufrimentu latza, sufrimentu luzatzen da, eta sufrimentu oso sakona. Eta tristea dago gogoratzea, ba, gorpuak azaldu zianean ere, ba, etzen utela, ez genuela, Ba, ba, beraiek agurtzeko, duinki agurtzeko aukera, aukera eman ez, e, lapurtu egin guten aukera hori. Tolosan urteak dara matzago bizikietza lan bizikietza osasuntxua garatzen, eta gure markoa oso garbia da, gize eskubide guztien errespetoa eta aldarrik apena, eta biktima guzti guztien zat, erreparazio integrala. Biktima guztik merezi dezue, egia, justizia eta itortza. Eta, eta kasu honetan, gogoratu behar dugu, hori ez duzuela izan. E, Estatu Espainola jarraitzen du biktima izaera itortu gabe josi eta eta josian entzat, jasan zituzten krime, krimen ankerroie jasan da ere. Guk, zuen ondoan jarraitu nahi dugu burruka hortan, jarraitu nahi dugu aldarrikatzen, ba, biktima izaera ez duten guztioiek Estamentu guztien, administrazioko eta estatuko estamentu guztien e, aitortza merezi dutela, joxianek eta, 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 eta josik aitortza hori merezi dute, eta ondoan izango gaituzue burruka horretan. Eta bitartean, jaso gure partez eta gure gure izenean baina tolosar guztien e, partez, e, ba gure maitasuna eta, eta bezarkarik goizuena. Buenas tardes, soy Ando Martínez Rituerto, alcalde de Tolosa, y, y me acompaña Garbiñe Marzol, concejal también y compañera de, de en el consistorio. Eh, hemos venido aquí como. Bueno, como alcalde y concejales, eh, pero también en representación de todo el pueblo de Tolosa, fundamentalmente para, para recordar a Josian y a Josi, a Josi y a Josian, para que su memoria no, no caiga en el olvido. Eh, y también, y para nosotros es fundamental, transmitir en el nombre de todos los tolosarras nuestro, nuestro apoyo y cariño a, a la familia y, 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 a, y a los amigos de Josi y de Josian. Y eh, Hoshi y han sufrieron la crueldad y brutalidad más inhumana por parte de los cuerpos policiales del Estado. Fueron secuestrados, torturados, eh, aquí mismo los, los asesinaron y, y los hicieron desaparecer, con lo que una desaparición forzosa supone para, para la familia y, y, y las amistades. ¿no? Es prolongar el sufrimiento, alargarlo y, y, bueno, y, y pasar por, por, por un verdadero calvario. Eh, recuerdo tristemente que, que cuando aparecieron los cuerpos tampoco tuvisteis y tuvimos la oportunidad de, de despedirlos dignamente. Nos, nos robaron esa oportunidad también. En Tolosa llevamos años trabajando por, por una sana convivencia y nuestro marco es claro, la, la defensa de, de todos los derechos humanos y, y la reivindicación de, de una memoria integral para todas las víctimas. Eh, en ese camino eh, consideramos que todavía hay, hay mucho tramo por recorrer, ya que el Estado español sigue sin, sin reconocer a Joshi y a Josian como, como víctimas eh, a nivel oficial. Eh, nosotros os queremos acompañar en, en esa lucha, porque, porque sobre todo Joshi y Josian, pero todas las víctimas que no han visto reconocido su carácter de, de víctima este, es, institucionalmente por todos los estamentos del Estado. Pero mientras llega, llega ese momento, queremos volver a, a trasladaros nuestro apoyo en nombre de todo el pueblo de Tolosa y nuestro, y nuestro cariño eh, eh, con, una, con un fuerte abrazo. Bueno.